Grabatzen ari garen unean gaueko 11 izateko 11 minutu falta diren honetan, Realaren denboraldia aztertuko dugu, oratuko dugu, lehengo astean jokalarien puntuazioak eman genituela, gaurkoan ordea pixka bat denboraldiaren balorazio orokorra egingo dugu. Eta horretarako, emaitzetan eta hilabete bakoitza nola joan den sanaz, beteko dugu bideoa, Realaren denboraldia ohiko moduan eta ia talde guztiek egiten dute moduan, uztailean hasi zen, oraindik ere logikoa zen moduan jokalari guztiak bertan ez zirela, baina kasu honetan, jada, abuztuan, pixkanaka fitxaketa batzuk etortzen hasi ziren kasu honetan, lehena Andres Silva utzita etorriko zela izan zen, egia esan lengoan esan genuen, ez dituela aurre ikuspenak inondik inora bete, 3 gol besterik ez ditu sartu, aurrelaria izan da, egia da, minartuta ere egon zela eta gainera Realak utzita ekarri zuenean oraindik ere minartuta zegoela Portugaldarra, Leipzigetik etorritakoa, baina ez ditu inondik inora aurre ikuspenak bete eta ikusiko dugu oraindikan zurrumurruak daude aurrengo urtean berriz ere Realak utzita ekarriko ote duen edo, baina ez dakit ze plan izango ote duen Roberto Olabek zuzentzen duen kirol zuzendaritza taldeak. Gero Arsen Zaharianen fitxaketa etorri zen, fitxaketa hau oso desberdina zen, 12 milioi ordaindu zituen Realak Errusiarraren gatik, gainera Errusiarra Ukrainia eta Errusiaren arteko gerra horretan fitxatu zuten lehen jokalaria izan zen, Errusiako ligatik Europako beste liga batera izan zen lehen fitxaketa izan zen, polemika ere ekarri zuen, baina kontua kontu Arsen Zaharianek, argiak eta itzalak izan dituela esan daiteke, ez oso ongi eta ez oso gaizki. Ez hor erdiko zer edo zer izango ote zen, eta alaxe izan da, oraindik ere oso gaztea da, 21 urte besterik ez ditu, 21 urte bete berri. Eta, oraindik ere margina badu, baina urtengo denboraldian egia da kostazitzaiola astea, ez duela teorian bere postua den horretan askotan jokatzeko aukerarik izan, ez? Utsune Imanolek askotan hegalean ipintzen zuen, eta hegalean ez dauka beste zenbaitek duten abiadurarik edo izkin egiteko gaitasunik, baina erdialdean jokoa ikusi da ongi ikusten duen jokalaria dela, eta pixkanaka konfiantza hartzen joaten denean, nik uste datorren denboraldian jada beste Arsen Zaharian bat ikusiko dugula. Zorte handirik izan ez duen beste utzitako jokalaria Kieran Tierney izan da, kasu honetan ezkerregaleko jokalaria, haienekin bakarrik zegoen Reala denboraldi hasieran gogoratu behar da, eta Diego Rico gerora eraman zuten utzita, eta Kieran Tierney, hortxe, jokalari garrantzitsua izatera deituta zen, hasieran gainera titular izan zen, baina Atletiken aurka Anoetako Euskal Derbian mina hartu zuen, Eskoziarrak hautsi egin zuen, hor demoratxo bat egon zen, jokatu ezinik, eta gero berriro ere itzuli zen, behar bada ez aurreko errendimendu berdinarekin, baina bete zuela esan daiteke. Beste fitxaketa bat Álvaro Dorriozolarena izan zen, 3 milioi ordaindu zituen Realak, berriro ere Real Madridetik itzultzeko, egia da denboraldearen azken zati honetan nahiko ongi errenditu duen jokalaria dela, baina nik uste Álvaro Dorriozolari urrengo urtean Realeko plantillan geratzeko behintzat beste pauso bat eskatu behar zaiola. Aurten jokatu du zerbait, aurten Real Madrid, Bayern Munich eta Fiorentinan egon zen etapa horretan baino gehiago jokatu du, hori zen garrantzitsuena, beretzat pixkanaka erregulartasuna hartzen joatea, eta erregulartasuna logikoa den moduan jokatzen hartzen da. Aurten zerbait jokatu du, baina oraindik ere bere errendimenduak gora egin beharra dauka. Eta gero, udan, neguko merkatuan ere Realak mugitu behar izan zuen, ala beharrez batetik,
momotxo, 10 milioiengatik saldu zuten Nizara, egia esan denboraldi hasieran apenas jokatu zuen jokalari frantziarrak, proiektu oso on moduan fitxatu zuen Realak 12 milioiengatik, baina ez zuen esperotako errendimendurik eman, eta horren ondorioz 10 milioiekin edo 10 milioien truke Niza taldeak eraman zuen. Eta bere ordez, Reala irabazten atera zen fitxaketa batek ari zuen. Kasu honetan, Xeraldo Becker oso ongi sartu zen taldean hasieratik, eta esango nuke Realaren denboraldiko bigarren zatian bera izan dela jokalaririk onena, zalantzari gabe. Gero hutsune batzuk ere izan zituen, esate baterako David Silva ez pentsatzen zen aurtengo denboraldian egongo zela, baina lesio baten ondorioz ez zuen egoterik izan. Gero, Sañan, Portu, Roberto López, Ander Guevara, Zui aurre, lehengo urtean jada gutxi kontatzen zuten jokalariek ere taldea utzi zuten, Pokorni eta Gorosabelek ere, Diego Rico, Robert Navarro, Sola eta Karrikaburu utzita joan ziren, hor garbiketa bat ere izan zen Realaren aldetik, eta, denboraldia ohiko moduan eta azken urteetan ohituta gaituen bezala, oso ongi hasi zuen, ez? Egia da lehen partida Gironaren aurka eta bigarrena eta hirugarrena ezin izan zituela irabazi, batez ere bigarrena oso mingarria izan zen. Aurten, hasiera horiek behar bada lehen ikusten genituen tiroa bezalako hasiera horiek, Realak aurten ez dituela eman, ez? Egia da jokalari berri dezente etorri direla, taldea dezente eraberritu dela, eta batzuek, logikoa den moduan egokitzea ere tokatu zaie, ez? Gerora ordea, Granadaren aurka 5 eta 3 irabazi zuen, Real Madriden aurka galdu, Interren aurka etorri zen behar bada denboraldian Realak goia jo zuen lehen une hori, ez, naiz eta partida berdindu zuen sekulako errepasoa eman zion, une horretan Txapeldunen ligako eta gaur egun ere oraindik Txapeldunen ligako azpitxapeldun den Interri ikeragarrizko errepasoa eman zion, azkenerako bana geratu ziren, gero Getaferi irabazi egin zion, Valentziari ere, Atletiken aurka ere, Salzburgoren aurka ere, eta hor 4 partida eman zituen, jarraian irabazten, bazirudien taldea egonkortzegoela, gainera Valentziaren aurkako garaipen hori ere oso esanguratsua izan zen, batez ere rotazio asko egin behar izan zituelako Imanole, gogoratu behar da Carlos Fernández jokatu zuela, Urkok jokatu zuela, minutu asko izan ez dituzten jokalariek jokatu zuten norgehiagoka hori, pentsa 11koa ikusten badugu Momotxo ere titulartzen Oiartzabal egaletik. Beñat Urrientes naiz eta denboraldiaren amaieran lehengoan esan genuen bezala minutu gehiago izan, orduan ez zituen asko eta titular izan zen aldaketa askorekin, eta hala ere meritu handiko norgehiagoka aurrera atera zuen. Nik uste Valentziaren aurkako norgehiagoka hori bai izan zela pixka bat hausnarketa puntu bat, ez? Jada Reala lehiakorra, edozein norgehiagoketan lehiatzeko gai den talde bat bagenekien bazela, baina jada irabaztaileagoa ere azken urteetan, eta hori garrantzitsua zen. Gero Atletikoren aurka galdu egin zuen 2-1, Mallorcari gero irabazi egin zion, horre rekuperatu zuen pixka bat, Benficaren aurka ere irabazi zuen, gero Raioren aurka Raiok buelta eman zion partidari, Buñol kanporatu zuen Errege Kopan, nahiko hilabete ona izan zen kasu honetan azaroa, abenduan, Osasunaren aurka bana, Andratx kanporatu zuen Kopan, Txapeldunen ligan lehen postua eskuratu zuen, baina gero pixkanaka beheradatxo hori edo etorri zen pixka bat abendu erdialde horretan. Interren aurka usna egin ostean jada pixkanaka norgehiagoken karga ere nabari zen, normala den moduan, Txapeldunen liga oso txapelketa exigentea delako, eta hori demostratu da urten, hor Interren aurka usna egin ostean, pentsa, Betisen aurka usna, Kadizen aurka ere usna, Alavesen aurka bana, eta ez zuen urtea ongi hasi, Malagaren aurka larri irabazi zuen, Atletiken aurka 2-1, eta gainera Osasunaren aurkako kopako kanporak eta horretara zalantza handi xamarrekin iritsi ziren txuri urdinak, hala ere partida aurrera atera zuten, eta gero
berriro ere pixkanaka garaipenera itzuli ziren, ez? Kasu honetan Zeltari ligan utxeta bat eta kopan bat eta birabazi zieten, egia da gero Raioren aurka ligan anoetan berriro ere usna, eta hemen jada, ba hori, jada otsaia, hilabete kaotikoa izan zen Donostiarrentzat, Gironaren aurka usna, Mallorcaren aurka Joanekoan usna eta gero kopako, ba horixe, kanporatze hori kolpe latza izan zen Realarentzat, eta hortikan aurrera baia denboraldia beste bat izan zen, eta ia da denboraldia amaiera honetan hobetu duela, baina Mallorcaren aurkako hori nabarmen geratu zen gainera kolpe handi xamarra izan zela. Eta ikusi beharko da, ea datorren urtean ze ekartzen digun Realak, fitxaketak egin beharko ditu, bai edo bai, ikusiko dugu utzitako jokalarietatik zenbat geratzen diren zubietan, nik uste uztailean gehienak bertan izango direla, bai Karrikaburu, bai Robert Navarro, bai Roberto López, horiek denak nik uste bertan izango direla, eta gero gainontzekoak ikusi beharko da. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan agur.